Esteban Iriarte atxabaltarra Brescian dau, Italia iparraldean, Aretxabaletako lanbide eskolako praktikak iten, eta gaurkoan bere esperientzian berri jakin gure esan dugu. Guztoko hau, Republikatzeka, eta nire lehenengo zinua bintzat hori izan zen. Lehenengo zinu jarri nabena Erasmuseko zinuetan eta hori izan zen. Nire ustez hori izan zen nire herrialde bat guztoko gotena bizitatzen. Italian egon ostien, igual Italia eta Praga artien egon zen, baina hemen Brescia bastante politxa, bastante karue, baina nik esango nauke Praga. Ez dutelako nigan bertan ezelako bertan egon besta. Alemana asko. Aleman pare bat ezautu ditut eta alemana asko ekitan duzta. Errusiarra seguren. Naixo, eguzkixe, eurixe baina, bueno, ez guztetan besta eurixek. Temperaturia lehentakorra izan da, ez bat ez bestia enako entzau. Kaixo Esteban, zer moduz? Kaixo, moduz oso ondo, gana ondo. Zela doi aurko esperientzia? Oso ondo. Itxasan da, nik gaino espero noen politxa bai izaten ari, así que oso pozik. Ondala gutxi gainera, familixean bizitzea behaso duzu, ezta? Bai. Horreko hastien etorri ziren eta oso ondo. Brescian zauz, Italia iparraldean, zela deskribiko zeke inguru hori? Bastante politxa, bai berdia, igual Euskal Herri antzerakoa izango zen, nik esango nauke. Baina hemen igual bero gixo Euskal Herri baina gero alpiek gertuta izan da, Euskal Herri zen bastante igual izango nauen nik dala. Baina bestela, bastante más llano, baina bueno. Alpiak aipatu dituzu, ez dakit bertan egoteko aukera euki duzun? Euki ez, gerturatuta hola, baina dira jutuko eta aukeria honik ez dugu. Gisa auketzau du beste bidea batzuk eta beste hiri batzuk ezautzie mendira egotia baina, bestela. Eta bertatik ikusten dira alpiak edo? Oso burren, hemen Bresciat justu ez dira ikusten, baina pura baratxo egoten baldin moduzu, lago egarta eta horako gauzak bai gehiago ikusten dira. Aipatu duzu, beste zonalde batzuk bizitzaileko aprobetxa duzula, nundin ora ibili zara baina arte? Unas Milán, Verona, Lago de Garda, Lago de Iseo... Gero aztebukera honetan egon ginen Viaggio, kostan, eta gero Florentzia bizitago ben, así que oso ondo. Oingoz, aztebukera honetan igual Venezia aldera edo jaizten garen. Eta, ze guztau zatzu geixen? Oingoz, Verona. Verona, Florentzia, bizin artien horrengo zen. Ez bat ez dira zein izan, baina oingoz horrei bizak izango nik. Eta bizitzaileko dakotzun lekutatik, zein jakotzu pendiente edo nora burako zeke fatia? Venezia, Roma, baina Roma ez dakit gitxiko garen. Denpora gutxikin eta bastante karue bidaiak. Irixa bera, nolakoa da, Brescia? Karue, hori karue, bastante karue. Baina, jentaldetik itola oso joderia esan naukenik. Betxi jentibe, bastante tratuna dauki jentiekin, gu beze kanpotarrak izan eta asko etotzen dugu gure gana hitz egiten eta horan, eta nik ustot alde hortatik ikarra xala irixa. Gero transportaldetik eta oso ondo abil, Mogiruteko hiri osotik da horiana eta ondo. Gero auketzu tren estazioa eta autobus estazioa, eta bastante movimentu handixa izaten da baina ez dela oso ondo. Eta eskaintza kultural aldetik eta bizixa da, hiri bizixa da? Bai. Universidadi aldetik unibertsitate pare batzua zemen eta asko mogiruten dire gaztiek, eta Euskal Herri xenta moduen, ostegunero hemen kriston jorri dagoten da, txiki. Badau zehola arreta mundutzunik edo zerbait berezirik? Zian igual eta dana igual barrixe guztie eta hori gana baina ez dela, nik uste bastante parizio dela beste Italiako hiri batzu. Hemen Lombardia eta izan da, Euskal Herria izango zen demasa moduen. Diru egiten hemen sortzen dela eta hori bai ikusten dela asko. Jentiek kotxiek diru eta kotxi honak ikuste dituzunien kaletik eta hori gana asko notetan da, ez dela. Paisaje aldetik, lehen aipatu dituzu batzuk, laku batzuk badauz hor inguruan, ez da? Alpetara bidean. Hiru laku uste da zela hemen Brescia inguruen. Garda, Iseo eta bestien izena nagoratzen entxe baina. Eta Lago de Como hori. Eta politxak? Como ez dut ikusi, igual astontan igoko baina ez dakitxo. Eta italiarrekin ze harreman? Gero eta askoz bebeto, hizkuntzakin bastante gehiago defendiruten hasina eta oso ondo, oingoz bastante ondo. Italiakoak hemen Bresciak eta, Bresciakoak, bai napolitanoak eta olego diena hona, Lananbila eta hori gana. Zautu ditu pare batzu eta kriston relazionako eurekin. Bai WhatsAppetik eta hitz egiten ditu bastante eurekin, atxik, nik uste oso ondo, alde hortatik esperientzia modu eta ikasteko ez hizkuntza bat bastante hobeto. Italiarari hartu zazu jan horrixa? Purtsu bai,
Ez esaten zaitxik defendi dutenok apuro, baina ez daukete kriston nivela. Baina, bueno, eguneroko nola apurat defenditzeko bai? Horia. Hortako perfecto. Bueno, ondiok ez dugu esan, baina otzailetik zauz hor, zer dela eta fan zinen? Konta eguzu apur bat. Erasmusien, gure eskola bat lanbide ziketatik da, daube Erasmus irtera bat, izango zela praktikaldiak itxiak atzerrian. Eta orduen, nik aukeri aukin nauen, eta orduen esan nauen, zaitxik ez, animo benbinaz. Berotu nintzen, beki eskatu nauen, beki amaztien, eta hilabetera, beki eskatu hilabetea ja destinua muzuztien, eta aurrera. Eta nun zabitz praktikak egiten, zen presetan, zer egiten duzue? Nik ikasi nauen grado medio karroseria bat, eta gero ikasi nauen txinjot superior automazioa. Orduen, hartu nauen karroseriako praktikak, nik 2 urte inaunlako lan be Euskal Herrixen, eta orduen nahi nauen botatia zeo zer inotuten aia lana, beste gauza bat hartzia baina. Orduen, esan nauen karroseriatik, eta hori karroseria baten hemen lanien. Así que oso ondo gustora, gente honakin Eta noiz arte egingo dituzu praktikak hor, noiz arte geratzeko asmoa? Bukatu praktikak ez dakitzen noiz, baina Erasmus azken eguna maiatzako 23 da, así que ez dakitzait, esan da ez dakit segunetan bukabetan dugun praktikaldia hemen, baina 23 arte gaz, así que... Ja, galdixo eta hartuta bueltarako? Bai. Hori enpresak, ikaslan enpresak jarri zuzkun dana. Baina, zugatik izango balitz, luzatuko zeke horko egon aldixa? Ni hemen beste 3 hilabete egongo nintzen segurunik. Eta bueltauko zara Italiara? Seguro. Berutze bentzat dela beko partea segurunik. Goiko aldia ikusi bakarrik eta beko aldia ikusteko asmoak imentza galitxo. Esan dugu lanbide eskolatik fansarela, lanbide eskolan baten bat zalantzan egon eskero edo, zela animauko zeke, holako esperientzia bat bizi izatera? Zalantzan baldin badago? Gitxe esan da esango dutzen, esperientzia bakarra ala bizitzan, aukera bat izan bizula bat hobi, depende ze grautan zingu zen, eta ez pentsetako, hartzeko eta disfrutetako, ez da esperientzia bat ez duzula inoiz bizibier, eta beste jente gehiago ezagutu diozu bai beste hizkuntza bat, eta nik uste dute ikarrera esango dutzen ez pentsetako, hartzeko eta aurrera botateko. Oso ondo, Esteban, mila esker, placer bat izan da. Ondo segi, eta aprobetxau gehaketan satzuna. Eskerrik asko. Ondo segi.